Bueno, futbolitza entzuten duanean, lehenik eta ben erreala etortzen zait burura. Nik askotan esaten dut, ni ez naiz futbolzalea. Futbolzalea bat naiz, baina batez naiz errealzalea. Osa, nik nire futbolzaletasuna errealaren bitartez kanalizatu dut. Baina nik hortik bizi izan dut, nik futbola azkenien da baita ez dakit sentimendu bat, ez? Eta onikola ikusten dut bentzet, eta sentimendu hori errealak ekartzen dit. Bai, uste dut, bai doka sentsazioa futbola puztuta dagoela, oidute zait, osea, entzute dituzun gauzak eta askotan diala karagarriak, zifrak eta manejatzen. Ez dute zer berririk esango zentzu hortan, hori askotan entzuten dugun zerbait da. Baina baita pentsatzen asko medioek ere ematen dietela, bueno, azkenen merkatu kontua da, ez da baita, baina medioek ematen dietelako garrantzia estra bat edo netzako pixkat nekagarri egiten dena. Nik ikusi esaket, ikusten de telebistan da, hola, kirol saio bat, 40 minutukoa eta 40 minutu horietatik 35 minutu futbolai buruz dira, eta futbolai buruzko 35 minutu horietan 25ean haidian nire ustez txikikeriak azpimarratzen. Nik biankak txarrak, baina eskerra pixkat eskubiaino hobian eukan, orduan nik beti futbolin eskerretik biltzen nintzen eta estremo, ez da, pixkat horre zentruak eta itxen da de pedro kutre bat, ez? Nintzen oso kutrea. Baina gustatzen zitean ikustea zentrua botatzen zenien ondo bat hamarretik agian, jo, kroska errakin hori plazer bazan, ez da? Ni Oñatiarra izanik, reala nik uste dut Donostiari oso lotuta da hon talde badala, baina baita bere provintziari, Gipuzkoari, talde danak ez dira horrelakoak. Eta nik bain ikusten dut zelako zaletasuna da hon nire herrian adibidez Realakiko. Realak ez duen arren eman azkenengo urtietan bere biziko, azken urtietan edo azken hogei urtietan bere biziko postasunik, baina hor ume gehienak Realan jantziekin dabiltza, ez Messi edo Cristianoenekin. Hori netzako indartsua da, nabaritzen da jendiagan errotuta dagola. Zer da Reala bat? Reala da kanpuan egotia ez dakit zenbat mila kilometrota eta interes eta egotia zenbat egin duen Realak. Ez, netzako hori da, osea, esentzian zaude igual estatu batuetan eta ostia, zein du Realak? Ez duzu galdetzen beste gauza bat, total, zein du Realak? Behiratzen, oin interneta, baina nigoatzen naiz interneta, oindik zanean gauza bat hasieran zegoela, ni estatu batuetan nintzanean, joder, oso interesa da, Realak zein gotezun beti zen aurka. Eta zeatik interesa zaizu hori, ez? Ba, horretako hain jarra, ez da. Ez da, ni txiki begiriztan nik ez duen zea nion. Gaur, Bartona juntzian horiek, eta ba, txiki begiriztan nik txikitan, osea, ez dakit, txiki izan nahi nuen nik, ez da. Bakero, Loper Ekarto hori, eta ez da, baina txikikin neukan olako zea bat, ez da. Eta, bueno, nik simpatia handia diot de Pedro hori. Netzako pasadan jokalari, Realeko Arrobiti pasadan jokalaririk talentosoena Xabi Alonsokin batera eta Xabi Prietokin batera, ez da. Baina, ez dakit, bakit bere zeak jula eta hori, baina ez dakit, jokalari moduan zea bat diot, ez da. Gauza asko ikusitut ikaragarriak, tiponek. Gola bat ezbe guztatzen zait kontestu moduan edo. Hau da, oso interes gara irutu zait zenbat jende, zenbat interes, zenbat diru, baina aldi behin zenbat pasio manejatzen duen, ez da. Alde batetik, kombinazio hori, ez da, ostasun bat, enpresa badalako, eta enpresak dakarren negozioaren ostasun hori, ez da, zuk ekartzen duzu diru bat, jokalari bat eustezu, eta sentimenduanak apurtzen dira. Baina bestalde, kudeatu behar da, ostasun hori kudeatzen duenak, baita sentimendua kudeatu behar du, ze sentimendu horrek ematen dio gasolina talde horri handi izateko edo, ez? Orduan, hor kombinazio horretan, tensio horretan, ostasuna eta sentimendua, eta horren artian sortu egizken historiak oso interesgarriak irutzen ezkit. Hone, Ander Izagirrearen Mi Abuela y Diez Más dauka izena, ez da? Hori asko gustatu zitzaidan, lako liburuxka, ez dakit, Anderrek idazten duen era hori asko gustatu zait, eta harrapatu egin ninduen
nabaritzen nuelako beha zaten izena, netzat Realari buruz da, baina baita izan daiteke segurante Realaren profila auki dezaken edozein talderi buruz. Hori netzako Ander Izagirren liburuak oso ondo ordezkatzen dut, gero zehan dia zuez esateko, baina netzako Damn United ikusi dudanetatek. Ba, hitz egiten dulako, bezdakit, futbol talde batei buruz baino, ba, tipo bat eta bere lagunaren obsesio batei buruz gauza batzuk lortzeko, eta hori oso humanoa egite zait. Eta oso kijotesko aldi berean, ez da? Zela helburu horrek lortzearen kosta la kosta ingo duen zerbait.